Astrako ordezkariek bertan Astran azkenaldian izan diren lapurretei buruzko agerraldia egin dute. Gaur hemen batu gara Astra osatzen dugun eragile eta norbanakoak. Gernikeko jentieri ezin egon eta keja bat zabaltzie ezinbestekoa dela uste dugulako. Azken hileetan jaso dugu zen erasoak direla eta Astrako proiektue eraskotara kaltetue zuerteu da. Puntu honetara heldute nahikoa da ozen bat botateko sasoi heldu dela pentsetan dugu. Igestik hasi eta gaur egunera arte, bata bestien atzetik sufridu dugu zen erasoan zerrendie luzie da. Lapurreta pilo bat jasan duguz, 4.000 eurora arte heltzen diren albo kaltiekaz. Behin eta barriro gure espazizoa inbadidue izen da. Gabaz, eskutuen sartu dire eta inongo lotxari barik, leio, altzari, atiek eta atiek apurtu dozku esan jentien aldetik. Oso nabarmena izen da ganera, gure bizolairutan mobiliarioak jasotako apurketie. Hori gitziez eta Astran ospatutako azken jaizetan emon diren egoera batzuk eta erreproduzidu diren jarrera batzuk ez datoz bat gure proiektuek defendatzen deusen baloriekaz. Bertaratutakoen jarrera oldarkorrak, txandalarisekiko errespetu falta konstantiek, borrokak, jarrera sexistak. Alde batetik, argitzi gure dugu, Astrari ostutie, herrizeri ostutie dela. Hau Gernikeri, zein eskualdieri, eskaintza beratz bat eitzen dotxon, arnazgune bat izet eta zaparte, herriko eta inguretako pia elkarte, kultura eragile, talde politiko, kirol talde eta horren aterpie be bada. Eta orduen, eraso zuzen bata gauzak eitzeko beste erabaten sinesten deuen hainbeste eragilentzat. Gure herrizeri errespetu efaltetan dotzonak ez de gure herrizen errespeturik merezi. Beste aldetik, Astra sorreratik izen da danontzat zabalik egondan proiektu bet. Danontzat horrek guretzat ezinbestekoek dizen hildo batzuk dekoz mugan. Hau, eremu antiarrazistie, feministie eta euskaldu betan einien, ez duz juergatan, zein beste dozein ekitalditan, sortu aldizen eraso edo jarreak tolereko. Gure atietatik barrure sartzeko komeni da noragato zen jakitzea. Hau, autogestinoz, lan militantez eta borondatezko bierrez eraikitze dauen gune eta. Gure herrizek, untze momentuen deko zen gabezi askori, erantzun bet emoten dotzona. Gizarteko hainbeste borrokaz eitzen dugu bat, eta beti behar respetutik eta empatitik. Baina minimo politiko oso beharrezkoakaz lerrotzen gara. Beraz, gure desiziorik importantienetako bat da Astra eremu seguru bat izetie. Marra horretatik ez gara paseko. Astra ez deu gure deuen eta era konstruktibo baten ekarpenak egin gure deusen edonor gonbidatute dau sarietatik zabaltzen duguzan parte hartze dinamikatara. Besterik ez gure aldetik. Ez dugu herrize erasotxera datorren inon hartuko eta neurrizek hartuko duguz gure proiektuen kontrara etxera ausartzen den edonorekiko. Itzi Astra bakien!